Gaueko 8:00 minutu bat pasaden honetan, Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak eta Altunak eta Imazek Nafarro Arena pilotalekuan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako finalaren analisia egingo dugu. Emaitza 22 eta 6koa izan da Ezkurdia eta Mari Ezkurrenaren alde, eta honen bestez txapela errepikatu du bikote Nafarrak aurtengoan ere. Norgehiagoka honen aurretik gogoratu ezagun ostiralean jokatu zirela bi finalerdiak Nafarro Arena pilotalekuan ere, bertan alde batetik txapeldunek Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak Jaka eta Martijari 22 eta 20ko emaitzarekin irabazi zieten, eta aldiz Altunak eta Imazek Peña eta Rezustari 22 eta 13ko emaitzarekin. Horregatik lehengo urteko bi bikoteak iritsi dira urtengoan ere final honetara, eta naiz eta emaitza ez den berdina izan, afera modu berdinean erabaki dauda Ezkurdia eta Mari Ezkurrena izan dira txapeldunak. Norgehiagokari dagokionez ezer gutxi dago esateko. Azkenean Jon Mari Ezkurrenak atzean agindu egin du, nabarmen agindu du, espero baino nabarmenago, eta frontoiaren ezaugarriak hor ikusi dira nabarmen, ezta? Nola Ezkurdia eta Mari Ezkurrena bezalako bikote batentzat Nafarroa Arena bezalako frontoi bat askoz ere egokiagoa den dominatzeko eta euren jokoa egiteko Altuna eta Imazentzako baino. Eta hori hasieratik ikusi da, aurretik ipini dira, inongo momentutan ez dizkiete kilimak ere egin Altunak eta Imazek. Mari Ezkurrenak atzean esan bezala agindu egin du, eta gainera Ezkurdiak aurrean luzimendu handiarekin errematatu du. Lehengoan, ostiralean askoz ere gehiago kostatu zitzaien Ezkurdia eta Mari Ezkurrenari, batez ere Joseba Ezkurdiari hasieran Jakaren pilotak defenditzea kosta egin zitzaion. Gaurkoan ordea Altunak alde horretatik ez dio iaia kilimarik egin, apenas izan du aukerarik amezketarrak tantoa amaitzeko, eta hortxe ikusten da zantzua, tanto bakar bat ere ez du egin amezketarrak. Hori oso datu aipagarria da, tanto bakar bat ere ez du egin, inoiz gutxitan ikusiko genuen Jokin Altuna tantu bakar bat ere egin gabe norgehiagoka batean, bada gaurkoan horixe gertatu da. Eta Joseba Ezkurdiaren inguruan aldiz kontrakoa esan behar da. Joseba Ezkurdiak errematean ikusgarri aritu da errematean, gero Jon Mari Ezkurrenaren nagusitasuna baliatuz noski, eta Ander Imazek norgehiagoka hasieran dominatu ez du egin noski. Jon Mari Ezkurrenak esan dugulako erabateko nagusitasuna erakutsi duela esango nuke, eta halaxe izan dela uste dut ere pilotazale askoren iritziz. Jon Mari Ezkurrena izan da Masters honetako pilotaririk onena beste behin ere. Lehen norgehiagokatik azken norgehiagokara inor gutxik dominatu du atzelari berriozartarra, eta gainera gaurkoan finalean eman duen erakustaldia ikeragarria izan da. Ander Imaz iaia une oro 9-10 kuadroan erreboteari itsatsita zegoen, eta ez du ezer egiterik izan Oiartzuarrak, eta lehen zatian asko nekatu da Imaz, lan asko egin behar izan du, batez ere airez, boleaz, eta nik uste horrek ere eskuinean arazoak sortu dizkiola gero, eta ondorioz bigarren zatian eskuinarekin gainera arazotxoak izan ditu, eta pilotak galtzen hasi da gainera, eta hori afera erabaki da. 22 eta 6, azkenerako esan bezala, zorionak Ezkurdia eta Mari Ezkurrenari Masters CaixaBank txapelketa hau irabazteagatik, eta gure aldetik besterik ez, final honen inguruan berez bideo luzeagoa izan beharko zukeen, baina ezer gutxi zegoen kontatzeko egia esan gaurkoaren inguruan, eta gu pilotarekin hurrengo ostiralean itzuliko gara dena ondo bidean behintzat, bitartean ongi izan. Agur!